imaginatu esazue, Davidek esan duena, imagina esazue, hemen oarsoaldean egiten. Hau da, berak esan duen moduan, elikadura kooperatiba sortzea oarsoaldean. Badira hilabete batzuk, lantalde bat martxan dagoela, eta, bueltaka ari garela elikadurei buruz ez. Hemen oarsoaldean, gure egoera zein da, zenbat hipermerkatu, supermerkatu, batu ditugu, ez? Hemen daude danak. Danak ditugu ez, danak. Orduan, gure lehenengo sektorea, geroz eta galtzen ari da, gutxi dago, oihartzunen, orduan bai, pixka mantentzen da, orduan, herritar talde batek erabaki genuen, oarsoaldeako 4 herrietan, errenderia lezo, oihartzun eta Pasaian, taldetxo bat sortzea herri bakoitzean eta talde eragile edo motor bat sortzea hau mugitzeko. Orduan, esatek genuen, hau egin daiteke, egingarria da, nola egin daiteke horako zerbait, ez? Eta hortarako jo genuen, landarera, Iruñara junginan, bidai bat egin genuen Iruñara, eta, hostia, han ikusi genuen, esan genuen, jode. Hau dute denda Iruñan, dute denda supermerkatuak, txukuna, argazkiak ez dira ikusten, baina jutentzea eta da hemengo edozein supermerkatu bezala. Eta dena da, berak esplikatu duen moduan, produktu ekologikoarekin, bazkidetzarekin, berak esan du, ez duzu ordaintzen. Zuk zure bazkide txartela ematen duzu, algaran bat jasotzen duzu horren truke, eta 15 egunean pasatzen dizute zure kontu korretek. Hortik hasita ja, eredua ezberdina da, ez? Ekoizleekin prezio justua. Ekoizlea, gutxi gora gara esan ziguten, 180 ordaintzen ziotela ekoizleari 180 ordaindu eta 120 kooperatibantzako. Lukrorik gabeko, lukro asmorik gabeko proiektua. Hau da, dirua bertako langileentzako, danon artean modu asamblearioan, gauzeiago esplikatu ziguten, asko gustatu zitzaizkigun, modu asamblearioan erabakitako produktuak nola ekarri, soldata nola banatu, hau da, guztiz, hemen ez daukagu olako eredurik, gu handikan etorri ginean txondituta, eta, pixka bat, sarrera moduan hori da guke planteatzen dugu. Bueno, pues David eta Jonek kontatu dute pixka baina zer asmoa dakago, baina, basikoa da landaren ereduak hartuta, oarsoaldean desberdina da, Iruña baino, baina, gauzak desente nahi dugu bere eredua jarraitu, ez? Eta, esan duna Jonek bezala, hasi geha, urtarrian hasi ginen biltzen herriz taldetxoak, Pasaian kasuan 4 arrotziak dira eta hor 4 taldetxoak sortu dira, sortzen nahi dira, bakizute poliki nipa dena, eta hori, elkartea sortu dugu, azteko pizka bat funtzionatzen eta bazkidetza kanpainak hasi geha, horrein dela ez da hilabete bat, 15 segundora. Ja eskualdean 80 izena eman dute, registratzen nahi geha, eta guretzat importantena da, bazkidetzak egin, hemendikan urtean bukaeran, 1000 bazkideak egin, hori jarri dugu gure zenbakia, baldin bagea 989 berri zaigu, hori tope hori jarri dugu, tope eta gehiago egiten baldin badugu, hobeto. Baina ikusi duguna funtzionatzeko holako zenbakiakien jolastu behar dugula. Orduan, bazkidetza egiteko oraingoz, bazkideak egiten duna, irailetik aurrera, irailetik bertan
deituko dugu eman dutenak izenak eta baziko geha iraiatik abendu arte 20 euro urteko kuota, 20 euro, oza, 20 euro abendutik, oza, iraiatik abenduraino, bai? Eta hori zertarako da, pues, bakizute, martxan jartzeko kooperatibak eta kanpainak eta hainbeste gauzak eta pues, diruko kopuru bat behar dugu. Ja, hortaz aparte, bazkideko kontuakin eta ere lan egiten nahi geha, ja zigea garapen agentziakin, ireki digute ateak, eta bere laguntza eskaini digute, bai bulegotxo txiki bat utzi digutean proiektuan martxan jartzeko,